saiatu naiz esplikatzen pixka bat nire begi belarrietatik nola ikusten dudan gure hizkuntzaren egoera, nire adin inguruan eta nire herri inguruan. Orduan, 3 pauso markatu ditut, lehenik gogoetatzea, bigarrena amestea eta 3. ardura hartzea. Gogoetatzea batetik gure larritasuna zikarari gabe gogoetatu behar dugula uste dut. Aski kinka larrian ikusten dut nik gure hizkuntzaren egoera nire adin inguruan eta nire herri inguruan. Eta orduan egoera horretaz bildurri gabe gogoetatu behar dugu. Bestetik amestea uste dudalako gogoeta horren neurriko ametsak asmatu behar ditugula. Amets urrunegiak landu ezkero lurreraino etzaielako aingurarik iristen, eta amets hurbilegiak edo zeratu ezkero berriz ez dutelako aurrerako bide askorik ematen. Orduan, larritasunaren inguruko gogoeta hortatik sortzen diren ametsak esplikatzen saiatu naiz, eta bestetik ardura hartzea, gure amets horiek gauzatzerainoko ardura guk hartu behar dugula. Uste dut azken aldian pixka bat gure hizkuntzaren inguruko ekinbideak eta administrazioaren eta instituzioen eskuetan usteko joera bat bada, edo Euskaren erakunde publikoarekin edo bestelako organu batzuen presentziarekin, eta nik uste dut pixkat berriz gizarte ekimenetik hartu behar dela ekinbide horren pixka bat abanguardia edo, eta orduan gure gain hartu behar dugula ardura hori, batetik sanoagoa delako, libreago jokatzeko aukera ematen digulako, eta bestetik guk urtetan egindako, edo gure aurreko belaunaldiak urtetan egindako lanaren fruitua delako, eta orduan gizarte ekimenetik sortu dena gizarte ekimenak aurrera eramaten segitzea zor zaiolako. Bi saiotan aritu naiz, euskararen tokiaz, euskarak eremu publikoan izan behar duen tokiari buruzko gaiaren inguruan. Eta saiatu naiz hainbat tesi aurkeztu eta horiek argitu eta esplikatzen. Lehenengo tesi nagusia da euskalgintzak azken urteetan galdu egin duela euskarari buruzko lehia simboliko horretan bere zentralidadea. Irudipena dut, 70. hamarkadan sendotu ziren hainbat ideien inertziek mantendu gaituztela, 80. hamarkadara bitartean, baina hor hainbat aldaketa gertatzen dira, bizitza sozialaren mapa kognitibo aldatzen da, eta errealitate soziologiko berri batek, instituzionalizazio politikoak, erakundetze autonomikoak, hainbat aldaketak ekarri dituzte kultura politikoan, eta horrek esplikatzen du neurri batean muga sozialaren idea. Hori gutxi ez dela, bigarrenik planteatu dudan tesia da, euskarari buruzko lehia simboliko horretan, ordu artean isilantzean egon den ikuspuntu bat ausartu dela, eremu publikoan toki egiten, eta ausartu ez ezik irudipena doet sendotuta ere atera dela. Beste ikuspuntu hau da, askatasun linguistikoaren mugimendu bezala definitu dudana. Alde batetik beraz lehenengo tesia da euskalgintzak zentralidadea galdu duela, eta bigarrena da, hori gutxi ez dela, euskararen normalizazioa auzitan ipintzen duen ikuspuntu bat ere sendotu dela. Eta bi tesi horiek oinarri hartuta, hirugarrenik saiatu naizena da hori guztia egiaztatu eta nola materializatzen den frogatzen Euskara 21 txostenean. Iruditzen zait, Euskara 21 ondo irakurri eskero nabarmena dela paradigma aldaketa bat dagoela. Eta paradigma aldaketa horrek oinarri teoriko importante bezala hartzen dituela askatasun linguistikoa deritzogu mugimenduaren premisak. Zentzu horretan, lehia simbolikoan oraina arte ez bezalako erakustoki bat dugu, eta saiatu naizena da ikasleekin errealitate hori konpartitzen.